Bueno, gaur martxoak 30, Palestina Lurraren eguna da. Eta, horretaz gain, jakina da Israelek berriz ekin diola Gazari erasotzen. Horretaz gain, Gazari erasotzeaz aparte, Cisjordania ere kolpatu du, Libanotik ez dira atera, Sirian sartu dira, Yemenekiko oldarkotasunari ere ez diote atsedenik eman. Beraz, hori guztia, naiz eta Palestinan zentratuta gauden, Laudio Palestina forma taldea garelako, baina hori guztia salatzeko gaur berriz bildu nahi izan dugu, Palestina Lurraren eguna probestuta, baina tentsioa mantendu behar dugula ere kontuan izan, ez? Izan ere, jakina da baita nazioartean gai honek ez duela behar bezalako arretarik izaten ari, ez? Edo arreta bai, baina behintzat hori ez da gauzatzen ari neurri eraginkorretan. Europa mailan oldarkortasun horri bide ematen ari diote militarizazioa dela eta, ez? Hori beste testuinguru zabalago batean txertatu beharko genuke, baina esan daiteke baita Palestina badela horren adierazgarri nabariena gaur egun. Ez bakarra, baina agian nabariena, ez? Badaramuia urte terdi baino gehiago, sufrimendua geroz eta argiagoa da, argiagoa geroz eta nabariagoa da, eta, nazio artean eta estratu horietan edo garaiera horietan erantzunik ez badago, herriak eman behar izango dio erantzuna, ez? Beraz, hori da pixka bat honen zergatia, gaurko elkarretzaratze honen zergatia.